bukatu diego korretxo punkararik eta bertsularik nagurbanakin bukatuko dugu arkoan. Baina guatu, datorren asten bukatuko dala laugarren kanporaketea, oinatik eta gaur ama bostizango dala finala iruran. Bukatu bata etxeragoaz, etorri geran bezala. Gainera eta batera nastu ez nabil ondo horrela. Datu txiki bat eman nahi nuke, lertuko baina izbestela. Urrengorako jakintza zue amasakoa naizela. Finalare
mila gehien merezi duena pasatu da bila gabiritik etorri da kristoren kuadrila kotxe banatan sartuta harta buru bila gabiritik etorri da kristoren kuadrila nahikoa